gure proiektua ba, urte hasieran presentatu zen, Errenteiko Anartz Arrieta eta Abellokin ginen bertso antologia batekin. Anartzen partez mantxi da, baina azken batean proiektuak gango estiluari segitzen jo. Eta gure asmoa zen, ba, bertso batzuk musikatzia, bideo gustatzen zaigulako eta gogo hori gendukalako eta pertentzio gehiago gabe. Eta, mantxekin gauza hori behain deu, bestelare mantxi eta bideok ba, jardunak alkarrekin kantuan da eta zego gehiago kostatu preparatzia. Horren irut zaigu, bertso zaldia zatenak, ba, guztua biliko zatela. Nahi izan dut deu, ez gehiago kargatzia musikakin ba, bertzuak gehiago hitzak importantzia izan dezan, espero dugu hitzak eta ondo aituko jala, bertso ezagunak dira, dipentsatze gehiena jakin gaitu zuela eta kantatzeko modun izango zeatela, gurekin batea. Eta, bueno, gehiago luzatu gabe, bestelare luzatuko zaigu azkeneako, eta ziko geha bertso sorta oso ezagun batekin, Markesan Alaban bertzuakin, Euskal Herrian oso ezagunak, Aita Zabalak esateunez, ez dira benetako gertaera baizikan Europa guztian zabaldua da hon ba, mito batzuen gertaera batzuen aldaera bat. Los Amantes de Teruel da hoien estiloko aldaera bat. Bakizu nola den historia, pareja bat enamoratzea, marinerua, bestia beratza, kanpoa jutea, eta, bueno, bueltatzean beste batekin ezkonduta ikuste du, eta ezaguna dira. Bertzo asko dira, dandanak ez baino gehienak antako ditugu, eta ingo ditugu pare bat eten, pixkat berriro historia esplikatzeko, eta hola hasiko gara. Sartua egun sinalia zan goguan hartzeko esan zilolaren etxera joateko deseo dedan itzau manifestatzeko zurekin Antonio nago izateko zer esaten dirazu Juanita itzori tentatzen aizerala razak badirudi ez zait zure graduri tokatutzen neri ez burlarik anegin marineruari
dezakezu ongi sinistua aspaldi nenguala zutaz gustatua ez zaitut nik utziko desamparatua ala egiten dizut gaur juramentua konformatu ziraden alkarren artian ezkonduko zirala urrengo urtian eskola ikasteko bilen bitartian beraren erritikan guztiz apartian ala disponiturik jarri ziran bilak karta sententitzeko alkarren berriak formalidadiakin jartzeko egilak baina ez ziran loegon amaren begilak izango da azarre gurian ez naute mudatuko eternidadian esposatu nahi nuke kariño honian Antonio Maria etortzen danian ez di abokatu handikan, hau da, horrenengo etena, eta hoen historia dakizuena badakizue, marineruak alde ditugula kanpoa, eta horren dator ama alaban arteko konbertsazioa. Horren, Markesan alabana berri doengo mantxik, eta nik amana. Ezin egon zan ama hitz hori sufritzen beri ala hasi zan kartak detenitzen intentzio handiagoz eskontza galdutzen Juanitak aldakorik ez zuen pentsatzen Amaren malezillak korreoa joan da Antonio hiltzala egin zuan karta Juanitaren tristura maitia izan da engainatu du beste gezur bat esan da Amak esaten dio Galdu da diotenez Antonio Maria Nik bilatuko dizut beste bat hobia Maior asko interes askoren jabia esan horrelakorikan ez dut nik bestengana amori jorikan ezin alegre leiken ere barrenikan komenientzia ona egonagatikan alde batera horrelako lanak ez ditunik ikusten zu bezala damak nahi badituzu hartu honra eta famak
gidiatuko zaituzte aitak eta amak. Eta hauen digesta bukatu, falta da hirugarren zatia, oain etorriko da marinerua kanpotikan eta deskubretuko pastela. Denbora kumpliturik galaiak abilan, zer pasatu otezan haren memorian. Kartarik hartu gabe joan dan aspaldian, inozente sartu zan jaio zan herrian. Hau da lenda biziko esan zen duana, zer da musikarekin ondratzen dutena. Markesaren alaba kalian barrena, esposari osala argi hartzuena. Penarekin lerturik Antonio hiltzan, akompainatu zuen Juanitak elizan. Maitasuna bazion esan detan gixan, gerostikan etzuen osasunik izan. Alkarren konpainian guk ere nahi dugu, Virginia egiozu jaunari erregu. Kristau guztiagatik baldin albazen du, iturri nokorrela desiatutzen du. Kristau guztiagatik baldin albazen du, iturri nokorrela desiatutzen du. Bueno, bigarrengo sorta Ijituenak izenekoa da, hau txirrita zanak intzun sorta hor. Zak, hauek gaur egun einezkeo, gaur egun landu dian baloriak eta ez, olakoak kontuan hartuta, ba bueno, bastante bertzo gordinak izango liake. Ze Ijitua gatik, txirritak hemen deskribapen bastante gordinak ite ditu, kontuan hartu berdan moizko bertzoa dian, garai hartan nola ibiltzen zian, eta nahizta gordina izan, kontuan hartzeko sorta bada. Eta gaina, bere historia badu, sorta hauin da ero txirritai Hernanin norbaitek tentatu eta plazan kantatu omentzitun. Eta garai hartan, Ijito euskaldunak han omentzian. Eta ikera dari guztatu omentzitzaien Ijituei, sorta. Hori bai, esan omentzien txirritai gauza batekin ez zeudela ados. Lapurra diala esatu omendu sortan da behaiek ez diala lapurrak. Baina hortik aurreak kontu zibiltzeko. Dana dala txirrita izan lapurtu asko iketzun izango eta txirrita larriture ez, klaro. Ijituenak. Esplikatzera nua kontuak Ijitu jende hoienak, nola dira den gure artian gertatu izan diranak. Alperrak edo mozkorrak dira erdi lapurrak gehienak. Okasilua eta eskandalua faltatutzen etzaienak. Beren astota zakurta ume dabiltza joan etorrian, emakumiak lasto pretesto kasikan larru gorrian.
Izonak berriz mosketa itzaki, beren aizturak gerrilan. Sinalien bat utziko dute, sartzen badira herrilan. Emakumiak aurrak hartuta eskera dijoazen nian. Etxeko Andre limosnatxo bat jainkuaren izenian. Ofrezimendu luzia baino errezo motzazkenian. Gauza guztiak ero berentzat inor biztan ez danian. Ijituetan gutxi izaten dira de berriz zantzuak. Naturalez azkasta gogorra ta gainera umetsuak. Bizkarrian bat tripan bestia aldamenetan batzuak. Zail galantakin ikusten dira dabiltzalak eientzuak. Usandutako okelak jaten dira paregabekuak. Anima salbo zakur goziak dira den bezelakuak. Naiz izan ustelduta lurpian luzaro egondakuak. Istimatutza dara mazkite horiek horrelakuak. Zazietako oialak eta oloko jitzen atxuak. Takalietan poltsak miatzen dabiltza mutil gaiztuak. Gizonak berriz mendietatik biorrak eta astuak. Eusar gozorik senti badute azkarrean txieskuak. Azolbizio biharrik ere ez da izaten hoiekin. Fakultadia aita santuak aina badute berekin. Naiz aire izan eskontzen dira alkar nahi duten arekin. Horretarako gazterik pronto naiz dotrinarik ez jakin. Neska mutilak tokatzen bada berentzat elkar hartzia. Zelebretian kontuak hortan ere badara biltzia. Buruaz gora botako dute hautsi dedila eltzia. Zenbat puska egin hainbeste urteko ijituen eskontzia. Buruaz gora botako dute hautsi dedila eltzia. Zenbat puska egin hainbeste urteko ijituen eskontzia. Bueno, urrengo, hirugarrengo sorta hau Xenpelarrek egin zuen bere garaian. Noiz bestela, claro. Eta ezaunak dira ta batez ere igual era xelebre batean Mikel Laboa kantatu izan ditulako. Eta bueno, pertsona handi eta humilarei ba gure omenaldi xume hau tokatzen da ta ba hortan utziko dugu beretzako hau. Da Pasaiako plazatik. Ba, historia oso sinplea da, danok ezautuko zue, Pasaiako festetan, nunbait, zezen batek barrera saltatu, eta jendean azilipur dikat, eta bueno, komer hilak bintzat, zezen harrapatu ezin ikan. Eta horrei jarritako bertzua dira. Orduan, ba... Plazatik dator notizia, zezen bat izan daela genioz bizia.
konta dutzera nua biztan ikusia, alegratzeko triste dagoen guzia. Santiago eguna pasaian zinale, ailegatu ez danak egin bezagalde. Hasieran jendia zezenaren alde, azkenian ez ziran arrimatu zale. Torillotik atera zuten lendabizi, peizar bat gidaria banderata guzi. Arrapatzen zuena purrukatzen hasi, azkenian kanpora plazatik iesi. Bazterreko barrera tartian, zezena pasatu zan kolera batian. Plazatik hankanpuan zeudenak pakian, erdiak burrukatu ditu hankapian. Plazatik kanpuan, pospolota barkillo labana tratuan. Pareta egon arren amarroin altuan, fanfarroi pasatu da putzura saltuan. Korrela eta gehiago ere bai, lurrian ziraldoka egin zuten lasai. Ezkon berriak eta zenbat damagalai, zezenaren mendia ez zuten jarri nahi. Itxasora salta da igeri, adarrik besterikan ez zuen nageri. Bakerua begira bere zezenari, eserita jantitu hiru libra ogi. Plazatik pasaia herri sonatua dago, errapingabe ez da urte bat igaro. Urrenguan jarriko dituzte lanago, barrerak estu edo zezen haundiago. Urrenguan jarriko dituzte lanago, barrerak estu edo zezen haundiago.
bueno, hoengo sorta pixkat tristi hau da. Nahi ginen sorta honetan baita ere, ba, bueno, gure dezkarazian berri eman eta horietako bat izan da gerra urte askuan. Bertzu hauek, Paulo Jantzi bertzolaria jarritakoa da, bertzolari naparrak, bere semia da igual ezagunagoa, Pepito Jantzi soinu jotzailea, baina bere aita bertzolaria zan. Eta honek jarri zituen bertzo, bueno, bertzo asko, horietako sorta bat izan zen Afrikako gerran inguruan. Afrikako gerra, 1921, ba, gare artean protektorado espainol de Marruekos, zate zitzakonan, ba, bueno, demora askoan gerran egon zian, eta Madalen egun batian izan zen ba, zarrazke ondi xamarra. 20.000 soldatu espainol hil zian, eta bueno, jende asko zehon nan tartian, naparraketare bai, beha etzan nan gerra hartan izan, baina bertzua jarri zitun. Orduan, bueno, hor kontatzean bat gauza, aipatuko diak gero bertzotan herri batzun izanak Arruit, Zeluan eta Nador, justu herri horietan izan zen triskantzeka ondiena. Eta, bueno, orduan, egoerak eskatzen bezala igual, bate musika ikabe, bia botzeta ingo du. Bertzuak jaratzen naiz hasi, kopiatuz eta guzi, nahi ditu benak ikasi. Afrika aldera oraingo aldian gazteria hundiak duazi. Dietea dierazi, ez dela joan beharrik esi, amak negarrez daudezi. Bete besuak galoiez, zilarta urre kolorez, agindu modu gogorrez. Hartuta eramen gure semiak, azitakuak dolorez. Ez dut eskatzen favorez, batek nahi badu edo ez, lur bustitzera odolez. Eman armata trajia, Afrikara barajia, mutikuak korajia. Kristandarian izenarekin gizon hiltzera biajia. Moro edo salvajia, ura daien parajia, jaun zerukuak lajia. Izardun horiek postuta, beti aurrera kenduta, orai geldi dira oztuta. Ameka urtian irabaziak egun gutxian galduta. Denek badute diskulpa, baina ez dago astuta, jefe zenbaiten konduta. Arruiz Zeluan ta Nadorrak, hango dolgaltze gogorrak, gorriturik daude lurrak. Hango kontuak aditu eta bat hartutzen du beldurrak. Ez dira noski gezurrak, egazkiak ta txakurrak, txupatzen hilen ezurrak. Horra gerran ondoria, gure gazteri floria,
desastre hortan eroria. Triste hoientzat eskatzen dizut zeruta lurren jabia. Beste munduan gloria, zorion paregabia, Afrikan baino hobia. Triste hoientzat eskatzen dizut zeruta lurren jabia. Beste munduan gloria, zorion paregabia, Afrikan baino hobia. Bueno. Urrengo bertsuak, galerian oren bertsuak dute izena. Eta hau, sorta hau Martin Larralde Bordasuri jarria da. Martin Larralde 1815an Azparnen preso hartu zuten eta bizi osoako zigorra jarri zioten gainea. Eta kartzelan bertan ino mentzituen bertsu hauek. Nunbait kartzela sartzeko arrazoia erentzi kontuan sortutako iskanbilen bat izan behar du. Eta sorta hontan, aipatzen ditu bai, ba, gaizki partituako erentzi hori, nola bere arrebak saldu intzun, lenguzuari esaten dio, eta aitagatik esaten ditu kristonak. Ni gehien bat atentzio horre ditzen digu. Eta, bueno, zaindu iruti deburu madarikatu esatu bere aitagatik. Horren, gordina dia, bertzuak, baina, bueno, aldi berian ezagunak segituan kontuatuko zate zein aituta gaina. Kadet bordan
basuri fagore bat banuke galdetzeko zuri ongi adresa zaite ene arrebari ene saltzeko zon bat ukanduen sari aita aitzinean ta zemia ondoko osaba burgez hori diru fornitzeko ez ordian nenetzat bosei liberako galeretan bederen lerregiteko elizan sartzen dira devozionerekin irudiz badoa zila zaindu guztiekin beren liburu eta arrosarioekin deabruak pesta honik einen du hoiekin zortzigarren bertzua anaiaren dako kontseilu bat banikek irie maiteko ontza gobernadi etzauk dolutuko ni baitan etxen plua erreztu karatzeko zuri mintzonitzaizu hoiaita zilarra ardura dudalarik begien nigarra zuetan ere arraza borda xuritarra galeretan naizeno ni bai naiz bakarra kantu hauke manditut paubeko irian urdinez kargaturik oi presondegian bai eta kopiatu denbora berian orok kanta ditzaten azparne herrian kantu hauke manditut esan grinatzeko aidea diskideak kuraie hartzeko eta partikulazki aita zuretako kantu oikaritzean semia zoroitzeko eta partikulazki aita zuretako kantu oikaritzean semia zoroitzeko. Bueno, oan hasiko ga pixka sortak animatzen. Nola ditugu landanak ondo txukun. Amak esan dit, triangulua inberdala hurrena. Horaz matze deun. A ber, hurrena triangulua in. Besti eskina hemen da. Ez, besti eskina hemen da. Eta geho burutikan jarri, a ber, nahi egin duen neskazar itxura eman, urrengo iruzortak berez aziran maitasunanak zian, baina ez dira maitasunanak dira, ezkontza galduanak edo mutil zartan ezkazarrean ingurukoak, hau baki zuekor kultura izan diela ba, fallo guztian eta desgrazi guztian iturburutzat jo dianak beti. Eta hau nahiko zorta xeleberria da, ze bi neskazarri bere burua jarritakoak dira. Hau aian jasotakoa da, anartzen benez da, baina bueno, bere Andrianen amona Manuela irurueta egonien jasotakoa,
Eta nahiko ezagunak izan behar dugu, hasi ginen jana jotzen, ba, pentsatuaz, atia kobertzuak eta hola ziela, eta gero, bukatutoko antorri izan, zea, berako neska bat, eta zea gu berane ezagunak ditugu, eta aita Donostik jasota, eta, bueno, igual oi hartzen alde honetan, ezagunak izango ja, orduan, ba. Gabriela, bueno, Grabiela eta Gregoria, ja, bi protagonistak, eta gure arteko elkarrizketa bat izango da. Arrazka Latximini, izan dugu. Zanni Gabriela zenbat urte ditun, neriak oita malau kumplituak ditun. Baldin oraingo txandan ezkontzez bagaitun, geren bizi guziko neska zartu gaitun. Neriak oita masei ditun honezkero, baina neska sartzerik ez dinat espero. Mutilak hain zebiltzan eskontzeko bero, neronek badizkinat zazpizapatero. Nik ere badizkinat lauzik iratzaile, zazpi barkilero eta bi piper saltzaile, eta gainera hiru kale garbitzaile, bi kabo primero eta lau arpa jotzaile. Pastelegile bat ta txorroskiliak lau, Arrazka Latximini orain daukadan hau. Ustez balidio ditut hark bezelako lau, ostikuaz joko dut toriatzen banau. Berekin eskondutzen nela hitz egin du, gezurra publikatu txit gaizki egin du. Pretenditu ninduen, baina ez adin du, bai gustoko mutilak behartu banindu. Ez gaude garai hontan ezkon gairik gabe, ugari ditut baina gustoko ikanez. Luis eta Ambrosio, Tomas eta Andres, eta gehiago ere badabiltza galdez. Aditu zein naizen Gregoria Perez, munduak horritua euskalduna nerez. Ez gaitu engainatuko edo zeinek errez, behintzat lehen esan dedan bezelakuak ez. Ez gaitu engainatuko edo zeinek errez, behintzat lehen esan dedan bezelakuak ez. Bueno. Urrengoa Txirritan gaurko bigarrengo sorta izango dugu. Izenez, Txirritaren ezkontza. Hemen sorta honetan nabarmen gelditzena da Txirritan irudia naiztan mutilzarran irudiekin lotuta dakan, betidanik, gaztesanian areke intentzio bat zekala ezkontzeko. Hori nabarmen. Ez zan aldiago. Eta bestetik erakusteu ezkontzak antolatzen ere kriston abilidea zekala. Hemen esate ditun gauzakin ni bihar bertan honitzak ezkontza. Oso festa polita. Gero, sorta hau doinu alai eta tonu alegrian kantatu izan da beti.
eskontzan gora berakin da. Gu berriz, txirrita jasotako kalabazan tristura geldu eta sentimentuz kantatzi erabaki du. Txirritaren eskontza. Ezkondu nahian Irurogeita bederatzian Oraindik nago gaian Lendabiziko nere preoia Botatzen duten jaian Zuzko zezenak izango dira Zurri olantak agian Gainera berriz esposatzian Debalde napar zezenak Kostako zaizkit galanki baino Haundiak eta gizenak Haiek hiltzeko bikastiliano Indarra hundiko gizonak Matxakito eta bombita ditut Etorritzeko esanak bat urdai azpiko zintzilik dauzkat jarriak saltxitxoi eta lukainka asko aragoitik ekarriak laukapoi pare eta zeilolo agindu dizkit herriak Ni eskontzian izango dira bankete izugarriak Nik andre gai bat izan du nuan ta esango dut zein ere Mantal zuria jantzitzen zuan ta ibiltzen zan dotore Amaika bider eskatu nion, ez zidan eman behin ere. Geroztik hiru aurri izan ditu, Parisen da bilinure. Amaika bider eskatu nion, ez zidan eman behin ere. Geroztik hiru aurri izan ditu Parisen da bilinure. Urrengo sorta berriz Zarra, ez da txirritan egazain zarra, baina bai, urte batzu behitu. Manuel Lasartek mutil zahar bati. Eta azpititulua, baserri bateko mutil zahar edarizale bati bere auzotar baten erreguz. Horrekin dana esan da. Hemen, Lasartek deskribatzeko eta ze habilidadeakan argi geratzea. Geo,
pixka-pixkat aita paperetik kantatzen du. Ile esan kristonak esateizkio, mutil zarrai. Eta bukaera nola ez, kristonak esan da gero barkamena eskatzeo. Nik hori joko pankilea ditze jot. Baka, pankiti pixka alaxartek. Na genian. Auzoko mutil zar bati, bertzua jartzeko beti, esaten ari zirantanik ez gogorik eduki, itzegin leike egoki, nundikan hasi baneki, baina lehen ere hori norzudan jendiak badaki. Ikusi nuan lenguan eta bildurtu ninduan, gizara juan eurriak ondo beteta zeguan, obelotu bagenduan, asto beltxaren onduan, libre utzita jakina dago zer egiten duan, obelotu bagenduan, asto beltxaren onduan, libre utzita jakina dago zer egingo duan. Urte txarrak datozkion, itxurak hartu nizkion, bere anaiak ere kontseju pranko eman zizkion. Nola aholik ez dion, guk zer esan genizkion, ia berriro uste baino lehen astutzen zaizkion. Etzigun erantzunitzik, ez bai eta ez ezetzik, egi galantak entzunagatik askotan ez ezik. Horrek ez du beste gaitzik, alkola gailendu baizik, hori kenduta ez du pasako gustoko bizitzik. Horrek ez du beste gaitzik, alkola gailendu baizik, hori kenduta ez du pasako gustoko bizitzik. Berrogei urteko adina, zerbait pentsatzeko dina, baluke baina gizara juak burua harina. Zurrutak dago eragina, hainbeste badu egina, txikitan dikan ekarri zuan hortarako grina. Gizara juak zurruta, gehiegi maitatzen duta, etxe aldeko martxa ikusten zaioatzen duta. Bire txarrari helduta, dabil burua galduta, ardua erosten etxeko gauzik onenak salduta. Bire txarrari helduta, dabil burua galduta, ardua erosten etxeko gauzik onenak salduta. Etxe azpiko aldapan, pausua ematen du bakan, gizara jua anibiltzen da asto baten plantan. Etxeratzen da lauankan, atia jotzen du kankan, horre gorputza kastigatzen du buruaren paltan. Etxeratzen da lauankan, atia jotzen du kankan, horre gorputza kastigatzen du buruaren paltan. Zorioneko edarillak, ditu indarrugarillak, ez dira beti ondo konpontzen gizonatabilak. Nasten ditu memoriak, gero nun nahi aberillak,
lehen nere horrek bultzata asko dira erorileak. Lehenago zinean indartzu, sasoi honian tagartzu, orain gorputza zer horren paltaz galdua daukazu. Olako xia zerazu, pena ematen dirazu, huts egiterik egin badizut barkatu zaidazu. Olako xia zerazu, pena ematen dirazu, huts egiterik egin badizut barkatu zaidazu. Bueno, pentsatzen Juan Mari ja behandu ibiliko gehala, baina azkenengo bi sortak falta zaizkigu. Eta hain justu ba, bueno, Juan Mari nahi izan zian honea tortzeako, aber oi hartzungo zehoz ez hartze zuen da, bueno, inalakin ditugu. Eh? Orduan aurreneko sorta lehen gua bezala ez da hain zarrare, baina nik uste ja gure kantutegian sartua daola, Xabier Leten bertso batzuk dira, eta bueno, egokia iruditu zaigu oi hartzunea etorrita, azken batean Xabier Lete ba, referente bat izan da, gure bertso musikatu hauekitian ere, ba, azkenen gure estilua nola baite ba, haiek sortu zuena da, bai, Antxon Balberde, Xabier Lete, lekuen hauek, eta bueno, hoxe, egokila da. Orduan, oso bertso ezaguna dira, langile baten semea, haure, askatu da, berjartza dugun ondo. Langile baten semea. Langile baten semea naiz ni aita bezala langile. Eguneroko aleginetan soldata baten egile. Eskutsi jaio eta eskutsi kanabile, puntakoetan inoretzaigu gertatu ongile. Eskutsi jaio eta eskutsi kanabile, puntakoetan inoretzaigu gertatu ongile. Aita eta amak nahiko ninduten fabrika batian, bizitzarekin burrukatzeko altzairut artian. Bire txiurretik noa agian ere kaltian, baina ez detuzten nabilenikan horren apartian. Bire txiurretik noa agian ere kaltian, baina ez detuzte nabilen ikan horren apartian. Izerdi asko ez detixurtzen larreko pendizan, papertartian murgildutako somorroa izan. Limosnatik bizi diren umezurtz batzuen gixan, periodikuak ez diregutaz mintzatzen Parisan. Limosnatik bizi diren umezurtz batzuen gixan, periodikuak ez diregutaz mintzatzen Parisan. Horretan badet bizi gera den herriaren antza, ezintasuna gailendu eta bakarda delatza. Ez urreraino sartua galtzailearen arantza, eromen kolpez berpiztu nahirik gure esperantza. Ez urreraino sartua galtzailearen arantza, eromen kolpez berpiztu nahirik gure esperantza.
gitarra txar bat hartu nuen ta hemen nabilte man. Euskaldun zarok aspalditikan beti dugun teman. Ardo mindua eranaz, historiaren tabernan, naiz muturreko kalanki jaso bueltan ezin eman. Ardo mindua eranaz, historiaren tabernan, naiz muturreko kalanki jaso bueltan ezin eman. Amaika horru tabertsoa rond nauzue botia, ez da erresa trebesetzen euskaldu lotia. Norbaitek esango balu, hobenukela joatia, neri berdin zaizuek ementa ni horregotia. Norbaitek esango balu, hobenukela joatia, neri berdin zaizuek ementa ni horregotia. Nork egin du gure galde, aiako barritan gaude, baina beti bezain trebe, trialararai, trialarara. Nork egin du gure galde, aiako barritan gaude, baina beti bezain trebe, trialararai, trialararai. Lanean gogor saiatzen gera soldatari jaso gabe. Berreun nagusi badaude gure ataldian jabe, guk umore ona alare, trialalarai, lalalarai. Guk umore ona alare. Otzaldi eta goseak, tabaraueku luzeak, guk baditugu paseak, trialararai, trialararai. Otzaldi eta goseak, tabaraueku luzeak, guk baditugu paseak, trialararai, trialararai. Gorpuzari on egiten nunbait gailurrontako aizeak. Nola baigeran gazteak, sano dauzkagu esteak, ez egon arren beteak, trialararararara. Ez egon arren beteak. Goizean ekin lanari, egun sentian pozgarri, txori guztia kantari, trialararai, trialararai. Goizean ekin lanari, egun sentian pozgarri, txori guztia kantari, trialalarai, trialalarai. Ezin atera gentzake horrain, inoiz adin bat izardi. Erdietan gaude geldi, aldegunean eseri, zertan nekatu gehiegi, trialararararara. Zertan nekatu gehiegi. Oinartzungo neskatilak, musu gorri biribilak, izan zaitezte abilak, trialararai, trialararai. Oinartzungo neskatilak, musu gorri biribilak, izan zaitezte abilak, trialararai, trialararai. Zertan maitatzen dituzute kaleko ume zirtzilak. Aitzulen gaude trankilak, saltzeko dauden opilak,
paregabeko mutilak, trialarararararara. Paregabeko mutilak. Eskerrik asko danoia.